Gautegi zartean gagoz, eta hemen hasieban Lope Alberdik beren lanak egiten. Dakizuelez, organoa haizea behar dago, eta haizen bidea eta haizea estutua gero erabiltzeko benetan gatsa da. Eta Lope Alberdik asmatu eben zelan erabili hori gure organo askotan. Eta hori da politxena, hemen gure Busturialdean daukagu hainbeste organoak. Hemen jaio zan Lope Alberdik Gizastitxu etxean 1878 urtean. Pentsa. Eta orain hasiko dugu gure jira guztia horrek organo boltiak ikusten. Hasten dugu gure giroa Gautegi Zarteagako Andramariaren eleizan. Organo hau, Aquilino Amezua maizuak egin eban Lope gaztea zala 16 edo 17 urtegaz gitxi gora bera. Hemen, hasi eban ikasten Lope Alberdi 17 urte zegoela, gero fabrikara joan zan, Barcelonara. Eta hau benetan organu benetan berezia da. Ikusten tozuele, alboti jotzen da, eta leku txiki-txikia da leskorua, organoa ganera dauka tuboak honek ikusten tozuelez, oleskoak kanpoan bebai hori eukiteko leku gehiago, barruen. Eta horregatik trompetak be kanpoan dagoz. Eta gero ganera, erregistroak dauz satituta. Gure dut esan, batzuk bakarrik jotzen dabe erdi parte batean, eta beste erdi partean. Baina gero, osori joten dabe zenak be, dauz batzuk satituta, baina ezberdinek. Orduen, zadabidez, ataraten dugu hau 19 dina, eta jotzen dau, ikusten dozue, orduen, zeitik hemen dau ahots goragoakoa, tubok txikiagoak dailako, eta horren leku gehiago dakogu. Eta benetan, organo benetan berezia da. Gero daukagu pedalak, eta trompetak egiriteko hemen beste pedalak bebai. Eta hori, eta organo honek beste berezitasun politia dauka. Erregistro bat dauka izena flauta baska, begaz. Eta begitu zelako hotza dan, eta gero esango duztazue zein da gure flauta baska hori. Txistua. Bigarren organoa, orain, Gernikako Mertzedarien konbentuko 1908koa da. Organo hau, ikusten dozuen ez, igirita dago, eta hau ganera Lope Alberdik ja berak egina da, berak osorik egin da. Eta ikusten dozue kontsola igirita eta etxeko edo kajarien ateak begirita. Eta hemen ikusten dugu zelan doa mekanika zuzen hori. Tekla jokeran, hortik, barile bat due berantz, azpitik badator, onaino, hemen mekanika hau gorantz doana, eskerrera doa, eta eskerretik barriro gora balbuleateraino. Ez dau jotzen, haizea ez dauelakon, ez haizea badau, baina ez dugu ikiri bigarren sistema balbulana, hau da erregistroak. Orduen, erregistroak ez badago zuipinitean, hemen daukagu trompeta, edo daukagu flauta harmonikoa. Orduen, horrek sistema biak bata beste ganean daoz. Eta hori da organo zuzen mekanikoa. Hemen ikusten dozuelez bakadauritakagu tekladu bat, eta gainera auspoloariari abizatzeko daukagu hemen boitoi txiki bat, eta honek zaratatxo egiten dago, auspoloariari esateko azten auspoa jotzen. Gero, ganera daukagu ikusi dugulez, edo ikusiko duguelez, beste organo guztiak alberdioenak edo gehienak, daukagu espresiboa hemen goian, eta horrek dabil, horre pertsianak igiritzen dira beko pedalagaz. Ibarrangeluko San Andres eleiza obretan dagoela eta urrengo organoa Etxalarren dagoan antzekoa ikusten gagoz. Ibarrangelukoa 1905 urtean eginda eta Etxalarrekoa 1902 urtean. Etxalarrekoa
Alberdirena da bebai, eta gainera Bermeoko San Frantzisko Eleizako organoaren parekoa dabe. Organo honetan bai badago gauza benetan zoragarri bat. Piano arpa erregistroa. Mundu osean honelakoak gitxi gora behera 10 bakarrik egongo dira. Pentsaizue. Ikusten dozuenez, hemen barruan daukagu auzpo txiki batzuk, auzpo nagusia, eta han barruan piano arpa bat. Daukagu organo bat eta barruan piano arpa bat. Zelan erabiltzen da, edo zelan erabiltzen piano arpa hori, ane onda. Erreza. Hemen daukagu erregistroa tiratukeran, bialtzen dugu haizea, makina neumatiko bateri, makina neumatiko horrek pianoan alboan dago, eta tekla bakoitzetik urteten dago berunezko tubo txiki bat. Horrek tuboak doaz emetik azpikik pianora arte. Eta holan jotzen da pianoa, gero han bertan baula txiki bat, palillo batek edo makil txikitxo bateri jotzen do, eta makil txiki horrek pianoen mailo txikiak jotzen dago. Benetan erreza ez da, argi ikusten dugu, baina entzuten dugunean esaten dugu, baina zelan joleike pianoa barruan horregun da? Hemen ikusikoten gozu, argi eta garbi. Eta gero ikusten dugu bai, Bermeoko antxera, zean erregistroak dira mekaniko neumatikoak. Hemetik haizea bialtzen da auzpo honetaraino, eta hemetik tiratukeran, etxen dira, auzpoak horrek olesko makilak mobi duten daue eta labandera igiri. Benetan erreza eta benetan arina. Hemen gagoz barriro beste organo baten. Orain, Lumoko San Pedroko eleizan. Organo hau 1909 urtean egin eban Lope Alberdik. Hau benetan da ezberdina, ni behintzat olakoa ez dut ikusi Italian antza dau alako antzeko bat. Behintzat Espainia guztien ikuste dut ez dauela gehiago. Eta Portugalen bez, inon bez. Orduan gure dut esan ez dela errez autopa, sistema hau benetan da berezia. Hemen daukagu sistema mekanikoak, bardin, teklak, barilen tartez doaz onaino. Hau da, erreduzio taula eta hemetik dator mekanika. Lehen ikusiko dugu beti honek sartzen direla betik gorantza, baina ez albotik. Orduan hemen daukagu eskuadra bat, hemen igiritzen dauena. Zeitik dabil hau, ze orain balbulak ez dagoz etzunda, zutunik baino. Eta ganera, beste organoetan ikusi dugu balbulak dagoezela bat nota bakoitzatik eta erregistro guztientzako. Baina hemen dekogu balbula bat tubo bakoitzatik. Orduen, zemat erregistro gehi zemat tekla daukaguz, horre guztira ematen dabe balbulak. Hemengo balbulak txikiagoak diak. Eta gero ikusko duzue, zelakoak diren holan, zutunik ibiltzen dabez. Gero, erregistroak zelan da bilez? Erregistroak dira, bebai, mekanikoak, hemetik datoz, azpitik onaino, eta gero hemen daukagu barila hau, eta horrek egiten dut tiratu, hortik ikusten duzuelez, hor dago pistoi bat, eta pistoi hori igiritzen dago. Katxa hemen, alako balbula hundibek, eta horrek izten dago, onan berantz pasatea haizia. Benetan, berezitako organo bat, ederra eta polita. Amaitzeko, Mundakako Andramari Eleizako organoa daukago 1917 urtean eginda. Hau da Lope Alberdiren organurik bereziena. Hemen, organo osoa ez da espresiboa beste kasu guztienetan antzera. Lehen tekladuko tutuak aire zabalean dagoz, eta bigarrenekoak kutxa baten barruan espresiboa.
Barruan, auspo batzuk haizea kanporatzen dabe eta mekanika guztia aktibatzen da azkenean haizea tutuetara heltzeko. Sistema hau oso asmakizun handia da, tekla joteko era biguna eta errezagoa eskaintzen dabena, eta plaken bidez, erregistroak azkar konbinatzeko aukera be emoten dabe, ia orkestra sinfoniko baten antzera.